Kultura aldaketa eta aldaketen abiadura azkarra nagusi diren garai honetan, behar berriak eta ikaskuntza ingurune berriak sortzen ari dira. Deustuko Unibertsitatearen misioa gizartearen zerbitzura jartzea eta harekin konpromisoa hartzea da. Horri erantzunez, pertsona ardatz duen bere irakaskuntzako eredutik abiatuta, formazio dualeko eredu berezi bat diseinatu du Work-Based Learning metodologian oinarrituta. Deustuko formazio dualeko eredua, Deustuko Unibertsitatearen, antolakundeen eta erakunde publikoen lankidetzaren emaitza da. Hala, elkarrekin diseinatu, ezarri eta ebaluatuko dituzte, parte hartzaileen gaitasun pertsonalak eta profesionalak, errealitatearekiko askoz ere modu hurbilagoan eta horren bestez, esanguratsuagoan eskuratzen lagunduko dieten ikaskuntza prozesuak. Deustuko formazio dualeko ereduak askotariko pertsona eta eragileen elkarlana eskatzen du. Nork bere rola eta ikuspegia izanik, parte hartzailearen ikaskuntza prozesuaren erantzunkizunaren zati bat hartzen dute beren gain. Erabakitzaileek ikuspegi estrategikoa izanik, formazio dualaren aldeko apustua egin dute, etorkizuneko belaunaldiak hobeto prestatzeko. Koordinatzaileek eredua ezartzeko behar diren prozesuak abian jartzea agiratuko dute, eta bideratzaileak programa dualeko parte hartzaileen bide lagungakoak izango dira. Pertsona horiek guztiek Deustuko Unibertsitateko biderakuntza dualeko eskolan jasoko dute prestakuntza eta gaikuntza. Horrela, bermatuko da, gure titulazio dualetako parte hartzaileek ikaskuntza esperientziarik onena izatea eta Deustuko Unibertsitatearen eta antolakundeen arteko lankidetzaren balio erantsiari etekina ateratzea. Azken batean, ekosistema askoz ere anitzagoa eta askotarikoagoa sortzen ari gara. Erritmo berean lan eginez, parte hartzaileari balio handiagoa eranzteko. Horrek ekarriko duena hurrengoa da. Bestelako gaikuntza eredu bat, gaitasunak, jarrerak eta balioak garatzea indartzen duena. Lan merkatuaren behar eta errealitatera azkar egokitzea eta enpleagarritasun handiagoa. Deustuko formazio dualeko eredua. Pertsonen eraldaketa pertsonala eta profesionala bultzatzeko lankidetzan oinarritutako lan eredua.